Kaixo guztioi, jarraitzen dugu erreakzio kimikoekin, eta mariketa honetan erabiliko du kontzeptu berri bat deitzen dela erreaktibo mugatzailea. Ikusten duzuenez, erreaktibo mugatzailea hitza ez da agertzen ariketan. Beraz, nolabait deduzitu beharko dugu erreaktibo mugatzaile hori agertzen dela. Azalduko dugu, noiz erabili beharko dugun erreaktibo mugatzailea eta baita ere zelan erabiltzen den. Lehenik eta behin irakurtzen dugu ariketa eta beste guztiak bezala hasten da. Ematen digute, ez dakiz, esen bait konposatu, hidrogeno, nitrogeno eta amoniako, ariketa irakurtzen esaten didate, ontzi batean hidrogeno eta nitrogena sartzen ditugu erreakzionatzeko eta amoniakoa lortzeko. Beraz, reaktiboak izango dira hidrogenoa eta nitrogenoa eta amoniakoa bestaldetik izango da produktua. Doiketa egiteko, bueno, hau bideo gehiagotan egin dugu, hemen jartzen badugu hiru eta hemen jartzen badugu bi, lortzen dugu bi nitrogeno, sei hidrogeno eta sei hidrogeno izatea. Vale. Gup momentuz, ez da inondik agertzen erreaktibo mugatzailea, jartzen ditugu datuak. Alde batetik, esaten digute, dauzkagula, hemen, 5 gramo hidrogeno, beraz, ematen digute, honen masa, eta baita esaten digute, hemen masa daukagula nitrogenora direla, 30 gramo. Eta hemen agertzen dara, gara, ba, arazotxo batekin, zergaitik, ematen dizkugutelako bi datu. Aurreko bideoa ikusi badituzue, goratuko duzu zelan errendimendua eta berastasun bideoetan, errendimendua eta berastasuna eman beharrean eskatzen digutenean, baita horrelako egoerak agertu alzirela. Baina hoietan beti genukan hemen ez ezagun bat, errendimenduan edo aberastasunean izak bezala jartzen genuena eta gero lortzen genuen. Baina kasu honetan ez, ematen digute, bi datu erreaktiboi buruz, eta gu zelan dakigu, eta galdera da amoniak hori buruz, eskatzen digute hau, orduan da. Zelan jakin dezaket emetik hasiotan atorri, emetikon hasiotan atorri edo beste galdera bat. Berdin dio zein erabiltzen dugun, biak baliagarriak dira? Ba ez, eta hor sartzen da erreaktibo mugatzaile hitza. Kontua da, nitrogeno eta hidrogeno haien artean erreakzionatzeko, mol bat nitrogeno erreakzionatzen dutela, 3 mol hidrogenarekin. Hau da, ni horrenlako mol bat badauzkat eta horrenlako 3 mol, perfecto. Lortzen dugu, 2 mol amoniako. Baina imaginatu daukagula hemen mol bat nitrogeno eta hemen 5 mol. Zer gertatuko da? Ba, horietatik 3 erreakzionatuko dutela eta beste 2 ez dutela erreakzionatuko. Kasunetan, nola bakarrik daukagun mol bat, bakarrik 3 erreakzionatu dezakete. Zein da erreakzioa mugatzen duenak? Zein da limitatzen duena? Nitrogenoa, zergaitik, zeni hemen 5 dauzkat, 5 erabilel ditut, baina bakarrik erabilel ditut 3, zergaitik, honek mugatzen ditalako. Beraz, kasu honetan, nitrogenoa izango zen mugatzailea eta hidrogenoa izango zen soberan dagoen konposatua. Bale? Bada nolabait guk ikusi behar duguna datu hauetatik abiatuta. Gu ariketa guztietan estrukturantzeko bat erabiltzen dugu eta struktura baitara erabiltzeko gu ariketa honetan, baina gomendatzen dizuet beste modu batean egitea. Lehenik eta behin kalkulatuko dugu zenbat mol dauzkagun nitrogeno eta zenbat mol hidrogeno. Horretarako, nola masak ematen dizkiguten, erabili beharko ditugu masa molarrak. Orain arte egin ditugun igogailuen oso antzekoak. Beraz, hau lortzeko egin beharko nuke. Nitrogenoaren molak izango dira nitrogenoaren masa zati nitrogenoaren masa molarra. Eta hidrogenoaren kasuan berdina. Hidrogenoaren molak izango dira hidrogenoaren masa totala zati hidrogenoaren masa molarra. Eta horreratzen dizuet, hau izango dela, 28 gramo zati mol, eta hau izango dela, 2 gramo zati mol. Beraz, egin dugun lehenengo pausua, erreaktibo mugatzailea agertzen zaigunean, hau da, bi erreaktiboi buruzko informazio ematen digutenean, kalkulatu behar dugu erreaktibo bakoitzaren mol kantitatea. Hemen egin dugun bezala kalkulatu dugu zenbat mol nitrogeno eta zenbat mol hidrogeno dauzkagu. Orain egin behar duguna da, imaginatu datu honetatik abiatuta, imaginatu hau ez dakigula, bale? 2,5 mol ez daukagula. Ideia da, 1,07 mol nitrogeno badauzkat, zenbat hidrogeno mol behar ditugu? Azkenean da, tunel bat egitea, ezta? Hemen abiatuta, tunel bat egitea. Eta hori egiteko, urrengo kalkula egin beharko genuke. 1,07 mol NB bider, eta hemen koefiziente estekiometrikoa jartzen ditugu. Behan, 1 mol NB eta goian, 3 mol hidrogeno. Eta metik lorten duguna, izango da, 3,21 mol hidrogeno.
Honek esan nahi du, 1,07 mol hauek erabiltzeko beharko genituzkela 3,21. Baina, bakarri dauzkagu 2,5. Ariketak esan digun bezala. Beraz, aurreko egora berdinean gaude. Nik hauek guztiak gastatzeko hauek behar ditut. Hauek ditut? Ez, beraz, hauek guztiak ez ditut erabiliko. Hauek gastatuko ditut? Bai, beraz, hau izango da mugatzailea. Eta honela geratzen zaigu. Imaginatu, hasi beharrean, emetik, hasten zaretela emetik, ba, egiterakoan, ikusiko zenukete, ez zenuketela inolako arrazorik izango da. 2,5 moletatik abiatzen banaiz, ustut 0,83 mol nitrogeno agertzen zaizkizuela, imaginatu, lor, egiten zuen prozesu berdina eta hemen agertzen zaizue, 0,83. 0,83 dauzkogu? Bai, beraz guztiak erabiliko ditugu. Horrez daukagu arrazorik. Batetik hasi, eta ikusten duzuenean, behar dituzuenak ez dauzkazuela, ba hori bestea izango da mugatzailea. Aldiz, egiten baduzu eta ez badaukazu arazorik, saiatu bestearekin egiten. Eta oso argi geratu bazaiguna da, lehenengo pausua dela molak jartzea, gero identifikatzea zein den mugatzailea eta zein soberan, eta bin hori egin dugunean, ariketa normal egin beharko dugu, baina mugatzailetik abiatuta. Gu badakigu dauzkagula 2,5 mol, orduan hori eta gero erabili beharko genuke, tunela bestaldera pasatzeko, eta behin tunela daukagunean, beste igogailu bat masa eskatzen digutela. Hau da, gu dauzkagu ja molak, bai, beraz egin behar duguna da tunela, eta tunela egiten dugu erreaktibo mugatzailetik, hau da, hidrogenotik, amoniakora, eta tunela egin eta gero, lortzen ditugunean amoniakoren molak, egin behar dugu igogailu bat, eta nola masa eskatzen diguten, egin behar dugu masa igogailu bat, eta masa igogailu hau izango da, gorantza doana, hau izango da gure tunela, eta ja azkenik ba, emaitza lortzen dugu. Errepikatzen dizuet. Lehenengo pausua izango da beti elementu erreaktiboen molak kalkulatzea. Eta bigarrena izango da ikustea zein den mugatzailea eta zein den soberan dagoena. Berdin dio emetik edo netik hasten zareten. Hasten gara emetik kalkulatzen dugu hauek izatekotan zenbat barko genituzke, eta ikusten badugu dauzkagula, ez dago arazorik, bestearekin goaz. Baina kasunetan ikusi dugun bezala, behar genituen hauek baino gehiago, eta nola ez dauden, hau da mugatzailea, hau da mugatzen duena. Eta mugatzailetik abiatuta, egiten dugu ariketa berdin.